Apa, hombre, hementxe, familian. Apa, Julia. Konkis, hau izautzen dut leire. Por cierto, gurekin parte hartu dut eta 120 euro eraman. A ver. Hore gero barraketan gastatzeko. Eta zer esan dizut, zoran horrek estu izanen, A ver, irabatzen. bihar direna gurekin lehiatzeko. Ze, bai ala, Hori bai. Bor bai etzordun, gurekin bai. Hombre. Venga, ba, eurra eta... Arrebak esan zidan baino gehiago, beharko jatorra. Bueno, 120 euro, hortzen dago zomuga. Bueno, ba, kuaria hortzen dago, ez? Paella lehiaketan. Bai, ez dela nahi etorri, ni jumu naiz. Vale, ba, ordon, zujun. Laguntza behar izan ezkero. Bai. Ordon, hemen bista erra daukagu, nahiz eta txiko eta gazetzen ikusiko, baina, bueno, horre atzean badago girua. Galdera bota, jakin ezkero, erantzun, eta bestela galdetu. Hone edo pasatzen da, ez? Zuena duzuna. Hor bakizu erlojuaren kontrako gauza dela ere, 20 euro galdo, denbora, ba, hoi izteko ikusi, bale? Zorte hon, eta ia zeriteko gaizaren jogurin. Denbora, zein da Lapurdiko hiriburua? Lapurdi. Lapurdi, Benafarroa, Zuberoa. Oi, atalla! Iparraldea tokatu ezkera, Lapurdiko hiriburua zein da? Izango zera Lapurdiko hiriburua zein da? Donibane, Lapurdi, Donibane, Maule, Loitzune. izan daiteke Bayona, izan daiteke Hendaia. A ver, Donibane Loitzune. Donibane Loitzun, Bai. galdetu berrize, Lapurdiko hiriburua, Bai. hiriburua. Zan? Bota. Bayona. Bayona, denbora. Ondo. Bueno, Gaizki, parranari bueltan nitxoa gozo. Oye, Ramertze, Bizkaneka. Espabiletzeko garaia badela, poliki. Bizkaneka. Baina, hala ere, bueno, etxarra bakarra, ez? Iparraldenek eta hendia pixkate nahazten ditu. Horretik, hola datu nahi, mekaguen arrote. Bueno, Lapurdiko hiriburua, Bayona, bai, zuzen ondo, txaloto pixkat. Eskerrak hor arreba duzun, jak. Baina, leire, zara bere marka, 120 euro, ez lagundu gehiagi. Bueno, eta gainditzen badu, beti izango da zure laguntzagatik, oso ondo. Pakete! Venga, denbora, zein imperiotako esklabo izan zen Espartako? Zein imperiotako esklaboa izan zen Espartako? Roma. Roma? Bai. Denbora. Bueno, ahí se da Eminok espailaten orduan. Ahí zuten moena. Hori zein aleonak. Ondo, zuze, berrize. Ondo, ahí dara. Nori, bertzo jo. Ondo zure kuadrilla. Ez, hori neko bat da. Kuadrillako, osea, bat. Bai. Eta blusarik edo? Ez da blusai, hori atzo zan da guk ez dakau, da guk desastratzen. Osea, kuadrilla desastre, blusik gabe. Bai, gu, pasamos de todo. Mimetizatu gabe, jaiarekin. Jaiarekin, Bai. gu ez dela en la variedad ez da guk esaten. Bai, esaten dela. Vale, venga. Demore, zein be aktor izan ziren Ghost filmeko protagonistak? Ghost. Pasatzen da, bai, demora. Jo, muzpino galdetu. Ez. Ghost. Bia, bada irudi bat oso polite, bia, jarri hola. Pixka, makurtu hola, pixka. Eta horre, nola zen, ceramikako gauza bat ikin horla, eta biek hola. Julia, Ze, desoroso, ez da? Desoroso, que pasa? Ze, zalantzak eta sortuko direk edo, zerokita edo zer? Ez, baina nervioso garteiak. Bueno, ordon, Ghost pelikulas. Ez da, demora dazko aldeko. Patrick Swayze eta Demi Moore, ezaguna. Inorrek ez den jakingo. Bueno, Inorrek ez ekin. Garro bai euro. Nola, galduta arrebari. Zuma zenekien? Ghost pelikula? Nola ez? Patrick Swayze eta Demi Moore. Ez, denbora asko galduko benien. Hobeto pasatzen da. Bueno, askotan pasatzen. Bi galdera seri doa asmotzizkaten, da, tak. A ber, hombre, zuzendari Klariona, tak, Tori. Brek dantzatzen trebea zea, ez? Nola da? Indi nolako pauso batzokar. Gabaixa, hola. Ba, hau ez da brek baizik eta Klariona. Bale? Apunta hau. Demora, nola da 2787, zenbaki erramatarrez. 2 zazpi, 8 zazpi, 2 zazpi, 8 zazpi. Hoi da, venga, zenbaki erramatarrez. Gai baldin bazea, perfecto, eta bestela norbait laguntza edo... A ver, ja, bera gai da nintiko. A ver, liatuko dela bakarrik, haiko nintiko. Onda izea. Joan asko falta da, beka, bota. 2787. Hori da zenbakia, tenei nahi dut zenbaki erramatarra. Berroita mar L, no? Venga, hola.
eta... Ya está, denbora? Bai, denbora. Ematen zu biblo bat idatzi behar zen duela. A ber, ordon. Bikoitza 2000. Bosteon, zazpireun. 50. Benetan, espabiletzen aizea. Bai, zuzen, ondo! Ondo, ja, izan bulik. Zuzendari, taka. Eta gure inigo konkistatzailea, gure jogurin espabilatzen azila. Ongi ziok, ongi. Hau da zure estilo musikala. Ziur naiz, zure idolotoko bat izango dela. Eta zeure aski, bere muñekoaren bat igual izango zuko txean zintzilikatuta. Bai? Elvis. Ikusiko zu. Demora, zen abeslari ospetsu izan zen, tasilaria. Zen abeslari ospetsu izan zen, tasilaria. Oso erretxa da. Honen inguruen esaten dira gauz asko. Ez dela galdetu, tasilaria. Elvis Presley. Espainia mailan, ez egin urrutioan, Espainia mailan, tasista. Tasista zein izan nuan. Bai. Hola, cantante Norbait famoso. itxusie denien esaten zaio. Eres más feo que el... Comiendo un limón. Fari. Fari, bai, venga. denbora. Esaten egin zan. Bat esaten dute, eres más feo que el Fari comiendo un limón. Eixua, Fari. Ez que hasi aizeakin, ezi kotxean eukiko egesi bestiari, esatia, Elvisiko hobeteko muñeko hobeteko bat, horako bat. Fari, bai, Fari, zuzen, ondo. Hori, ona. Bona, aizea. Bizkameka. Fari gere baitu bere muñekoak eta bar, eta... Torito bravo. Nada? Patrullando la ciudad. Buena da garira. Klariona. Berriro? Bai. A ver. Zenbaki erramatarrakin ikusi zitut oso trebe. Zer muz matematikekin. Ikusko deu, Bai, zuk zer ikasizten nuen. Ni batxergoa, gero kilo modulo bat, eta... Kirol modulu bat, Bai. vale. Eta sokorrista ere zerbait je. Bai. Eta konkizen zuei esker, Bai. gure Jorge Jorge, ondatea hori zen. da. Oso ondo, Eskerrik asko. Ez dakit zer. Vale, alio. Horrekin ez dut askori lagunduko, baina bueno. Denbara, operazio matematikoa, beretzireun talarrogeita beretzi, bider bi. Parentesin artean hori, bider bi. Eta gero, gehi berrogeita amabi. Hoi da. Beretzireun larrogeita bider bi, eta horren emaitza gehi berrogeita amabi. Eta emaitza finala behar dut. Hortxe nari zaigu, gure fiera. A ver. Begiratu ondo. Gehi da, hori da, hori da. Hori da biderbi, lemiziko biderbi, eta gero gehi. Sortzi, meretzi, buruko bat. Da, bederatzireun, ez da mila. Bai. Hori da. Zatea, bederatzi, biderbi. Joder, hostia. Bi, bos, lau, buruko bat. Eta eramana. A ver. Lau. Seguro. Zero, Eta eramana. Hola, a ver. Bai, 2000 bai, denbora. Gaizkainak, kamen, tío. Klariona, taka. Telebista ikuste ya, telebista ikuste ya, ni hori bai, ni kerreza. Bai, etxetik, bino, zer pakete. Eta ez zure kontura niko, bino, zer pakete. Ez da pakete. Ordon, eraikita matematiko hori, eta emaitza finala, 2050. Esango ziatik, txoakei egiteko zenbat tardadik, tipo. Bai, eta, baina ondo dau, Bai. ze denbora asko bai, baina eta ondo aldau. Bai. Gaina, hasinok eraikita egiten da, oain ikusti datela, fra. Osea, ja, zeitu etortzen. Bai, zuzen, ondo, txalo bat. Bueno, bertze bai euro. Ez dira txalo imerezi, asko tarda dira. Zure ajeak beti izaten dira horrelakoak. Ez, okerra bat, normalian okerra bat. 3 eta 10. Bueno, eso se va. Epa! Apa! Ez da musika entzungo da, entzuten da musika? Eta beraizetan egin nahi dut el break. No, hori break? No. Bueno, denbora, Ameriketako estatu batuetako estatua den zein archipelago dago hegoalderen. Hasi bueltako benitzen. Venga, Ameriketako estatu batuetako estatua den zein archipelago dago hegoalderen. Venga. Ni idea, ¿no? Vale, pues que antes nos han cambiado por algo. Ya ves, pasa chanda igual, porque ez daga denbora. Pasa chanda, Julian. Bai, txanda pasa, bai, denbora. Bai, porque ez daga denbora. Bai, ez que denbora gutxi dago. Zu zalda surferua.
Ni ez. Ez zara surfista? Pixka. Pixka. Ez. Behain, zenbat jende dagoen hemen surfe egiten. Aritzaran, buru, Bai. surflaria handiak badire zarautzen. Bai. Nora juten dea ba? Ano, lato presationak edo nun daude? Hawaien daude! Hawaii, Bombay, la Hawaii, Bombay, ekarri hogei euro. Ostia, poeta, poeta. Zenbat euro? 60. Hiru eta 35. Eta zure arreba dauka, olako irribarre bat esanez. Hau paketean aia. Bueno, a ver. Bilbo zautzen duzu pixkat, bai, ez? Zeu zer, ez? Tarteko joango zea. Denbora, zenbat linea ditu Bilboko metroak? Zenbat linea? Ditu Bilboko metroak. Bilboko metroak zenbat linea, Jack? Venga, mucho, aldatu, venga. Bota ozenki bestela. Zer estudiau du Bilbon? Bilbon zer estudiau du? Metroak Zer zenbat estudiau du Bilbon. Zango dira, irura, bosei, hogei, bat. Mentxatu, bueno, bil. Hombre, ya korrika zita eta, bueno, ya, spoiler, zara izango gure inigo. Paco! Haba, zenbat linea zeskak Bilboko metroak? Guainbi. Julia? Joder, gute, Leire, arreba, zu baldakiz hori. Ezakizu? Ba, mentxatu korrika. Epa! Bi, bai, denbora! Orduan bi. Bai, seguro? Bai. Ez da izanen hirugarrena ez zuten duela gutxireki? Etzekia, ez. Oenkuadriako laguna esan ziak bi, oain bi. Igual lehen hogei, oain bi esan ziak. Bai, zuzen, bi, txaloto pixkat, ongi. Bueno, taka, bertzo gai euro, ja laro gehi. Lau eta meretzi. Berriro? Berrogei segundu. Bueno, bi diritiok aukera, bai, laro gehi euro egun, osea, berrogei zure arrebaren marka bentsat berdintzeko. Vale. Eta irurogei, ja, hobetzeko. Bueno, a ver, demora, Zies Uarteak zein probintzietan daude? Zies Uarteak zein probintzietan daude? Galizian daudela bai, baina provintzia Zies. Bigo. Provintzia. Bigo zer da, Leire, Bigo, zer da? Zies islas Zies nun dauden, Galizian bai nun. Azkar, lau berrogei. Bigo kapitala, Bigo da kapitala. Provintzia. Provintzia. Herrialdea. Pontevedra bai? Demora. Ez que neona konduan, Bigo neona, baina hostia, zegin, provintziakin doain. Yes. Ez que hau eskarrian, tonto. Tonto. Baina beraz bato, barrazioki. Bai, askarrian, da demora ez dela horrazia. Baiz eta, bueno, laguntza bauzun, hemen. Pixka bai. Bueno, orduan, Pontevedra. Bai, zuzen, Pontevedra. Txaloto, Taka, bertzo bai euro. €1. Eta lau eta berroita mar. Galdera bat itiko, eta gian bi oso azkar bat lima da. Nola ditzen da Mafaldaren neba? Mafalda. Mafaldaren neba? Ez zikiat. Bota bat? Ez zikiat nahi bota. Bota izen bat? Denbora! Gile! Ja denbora gortuta, €1 patrikara. Bale, oso, Hortako txalnapo zeingonian, nika bendia baina kontura. Karri bai €1. Zebate, laro gehi? Bai. Bai, laro gehi €, txalo bero bat. Ordon, momentuz, zure arrebaren marka ez duzu gain ditu. Momentuz. Berak 120 lortu zion, momentuz laro gehi. Baina zuk 160 ere lortzen da dituzu, eta marka hori gain ditu. Amigo, bikoitzala zerrez. Laro gehi ondo daude, zuketako bakarri dira. Aurrekoan, purgatoian azkenean nian arrezgau. Eta gaizkatera. Neke, kobazulo eskein eta etxen hartu. Momentu txungaita, baina arrezgau goio. Bai, ordon! Bai, borbaiet! Venga, borbaiet eta zemat? €160. Zuzendari, proba zaila, hau dela konkistadorreta. Konkistador bat zara, ez? Eta zemat bihotz konkistatu dituzu. Gutxi. Bueno, gaur agian bakarren bat gehiago. Adi! Leire, torrenat! Zure arrebaren laguntza izango zuta. Jarri, betxe, bilokortxe, bata batera, beste batera. Leire, zuk ikusi, lagundu ala ez. Zuk €120 lortu zenitu nerekin, eta honek gainditzen badu proba €160.
Nikola Leire, irabazten Botarre. badeu, 50-50. Bueno. Ja, nahi artean ez dakat zer ditiko, vale. Orduan, zer imartu Inigo? Norbait konkistatu. A ver. Norbait konkistatu. Adi. Nola, oie. Nik denbora ematerakoan, hemendiken atera, eta pilon artean topatu barri dizue 16 lagun, eta onatekarri bainan eskuan arroza daukatela. Vale? 16 lagun bion artean onatekarri. Baina, zein izan neska? Neska mutila berritzen, 16 pertsona. Orduan, behin hemen daudela, jarri 15 atzekaldian, eta bat Azei pillo gaituk, nebi laguntzate horretarako. Lasai, entzun! A ber, adi, 15 atzekaldian eta bat zure parian. Eta orduan, mundu guztik arroza botatzen duenean. Ez que neko etorriko. Eta hau oiukatuta gora ezkonberriak, zu bestiari, muturrian, musutxu, ez dakitu mel, baina luze bat eman. Badakan Eta Eona! 10 minutu! Ez que hori ezin da. Arroza puño baten azik aldorri, beste. Idea ze favorean, hartu arroza esko. Vale, karrika. Amasi persona ekarri, hori arroza eskuan dutela, jarrik ditut amaz atzekaldean, eta Inigo eta bestia, eska mutila edo aurrian. Eta eman behar dute, elkarri musu bat, luze, eta bertzik arroza bota, eta bota, gora ezkonberriak, viva los zobios! Eta gero, erratza pasa, bestela gure berreo, jarritiko gero. Taka. Ba, nik launduko, pasa, nik launduko. Arroza hartu. Arroza. Oia, dakeo. Bat, iru, lau. Bat, Ondo den iru, neskak. lau, boze. Hauek, etorri neskak! Torri, ahi. Torri jendia, torri! Jarri, eta arroza daukazute, bale. Jarri hementxe, arroza dut da arroza. No, lehen urteko proba iguala. Bai, berdila. Bai, Zemazabete. Guztira amasei, jarri hemen. Iru, lau, boze, izazpi, sortzi. Behatzi. Venga, jarri, Jarri hola. Bata hola, fila. Fila. Hola, azkar. Txoin. A ver, bat zera aurrian. Nor, quieto. Musuan hori mamar diozu. Aizaren nahi musio. A ver, musuan. Azkar. Zui. Vale, ordon. Orain. Gora ezkonberriak eta roza. Denbora. Guak, quieto. Arrebakin. Ez dira dinar konkistatzen. Esalda zen tipua edo. Bueno, a ver, bigote. Amasei bai, amasita gehiago. Arroza, bale. Guzti berran dute, gora Demoraziok. Lasai, baina izan guzu. Guzti berran dute, gora ezkonberriak. Eta zuek muso luze bat eman. Ondo. Hori denetxeko, 2 minutoko tartea. Bai. Lortzen baduzu eta 60 euro. Bestela, 0. Bai. Ba, proba. Gaindiko! Ondo! Bote Mila esker! Beraz, Inigo, hemen txaukazu. Hogei, berrogei, irurogei, larogei, larogei, 160 euro! Txalotu, Inigo! Bueno, eta... Bazen nomez aukera musu bateko, ni? Bai, Asfalto berde, paella bat! A ber, zuneko barriak eta badu paella. Bai. Txoka. Gapaixa, hola! No. Bueno, baina irakurri gabe, itxibegiak. Hau moztu barruz, ez da, taka. Vale. Eibar, tenio deziko talla, mira, Oi, txinka. Barra fija, no, taka. Itxura batxuztu, Take a break. No, Torito Bravo en break, no, Torito Bravo,